Banoa B batu bidearen bigarren modulua zertan datxan azaltzera, bale? Bigarren modulunetan autoetako ebaluazioari buruz da, eta, bueno, zer egin behar dugun? Bi dokumentu, bale? Egin behar duguna da, aukeratzea jarduera bat, non ikasleak burutu behar duten, edo sortu behar duten eduki digital bat, bale? Hemen esaltzen duen bezala, jarduera bat aukeratu, zuregelako jarduera bat aukeratu, eta helarazi ikaslei eduki digital bat sor dezaten, bale? Eta, esan dudanez, bi dokumentu sortu behar ditugu, bale? Lehenengo dokumentuan, zer jarri behar dugu? Bueno, pues lehenengo dokumentuan egin behar duguna da jardueraren deskripzioa, nola helaraziko diegu jarduera hori ikaslei, eta horri buruzko autoebaluazioetako ebaluazioa, bale? Hori azaltzea. Eta bigarren dokumentuan da datuak antolatzea edo, bale? Ze emaitzak lortu dituzten, bale? Bueno, guazen ikustera nire adibidea eta horrekin ikustu dut asko zerrazago ulertuko duzuela. Bale, B batu bidea, bigarren modulua, eta esan dizuetan ez bezala, bi dokumentu sortu behar ditugu, bale? Lehenengoan jarduera eta autoebaluazioetako ebaluazioa agertu behar da, eta bigarrenean autoebaluazioetako ebaluazioa horien emaitzen bilketa edo datuen bilketa, bale? Orduan, lehenengo dokumentuan, nire adibidea da, nik doc bat egin dut, bale? Erraza. Eta, bueno, pizka bat azaldut zein den egoera, hori, historia lantzen ari garen, antzeslan bat egin eta filmatu beharko dute, horretarako baute zerako fase bat, non aukeratu behar dute emandako garai bat, aroa modernotara garaikidea eta horri buruzko antzeslan bat egitea. Gero garapen fasea, historia sortu, pertsonaiak, gidoia, eta amaieran antzeslana egin eta filmatu. Nola helaraziko diet ikaslei? Argibideak ahoz emango ditut, baina gero ere izango dituzte oinarritzat bezala, hainbat bideo eta hainbat irakurgai Classroomean, historiaren garai horietan edo gertaera horietan sakontzeko. Eta beraiek egindako bidoia edo Google Docs batean sortu beharko dute. Gero, nola ebaluatuko dudan? Bueno, autoebaluazioari dagokionez, adibidez, aro garaikidea, formulario baten bidez, beraien burua autoebaluatuko dute, bale? Galdera batzuk egingo dituzte, galdera batzuk egingo dituzte, eta ikusiko dute zer ikasi duten eta zer ez. Eta gero, koebaluazioari buruz, taldeka, pizka bat amenagoa edo egiteko, 3 kajut bidez egingo dituzte, bale? Beraien koebaluazioa, bale? Hori egin eta gero, bigarren dokumentuan, egin behar duguna da, autoebaluazioan eta koebaluazioaren hausnarketa edo, emaitzen hausnarketa. Orduan ni, Google Fonts egiten dizkizu horrelako grafikoak, ikusteko gutxi gora zintzuk izan diren erantzunak, eta ere individualki ikustitzakegu zeintzuk diren erantzunak, bale? Ikusten ditugunez, hemen baditugu emaitza ezberdinak, ez da? Gehienak desente ondo egin dituzte, bale? Eta gero kajutarekin ere grafikoak sortu aldira, ikusten dezakezu, gutxi gora bera zenbat erantzun ondo egin dituzten, zenbat txarto, zeintzuk dituzten ahulesiak, nortzuk ez, orduan, ni grafikoak eskegi ditut, eta horiekin batera hausnarketa txiki bat egin dut, non esan dut, grafikoak eta datuak bildu eta gero, ikusi dut, nire klasea edo nahiko ondo ikasi duela historiaren aro ezberdinak, baina beti bezala daudela ikasle batzuk ahulesiak dituztenak eta horiek indartu behar ditugunak. Orduan hori, gogoratu, egin behar dugu bi dokumentu, gure portfolioan estekatu, eta lehenengo dokumentuan jarduerak eta hori buruzko autoebaluazioa eta bigarren dokumentua emaitzen edo datuen bilketa, bale? Venga, beste bat arte.